Orain bai, ja, finala handia. Urola Garaiko txapeldunen finala. Hemen dituzue, Zumarragako herri txapelketako txapeldunak eta baita ere Legazpiko herri txapelketako txapeldunak. Beraz, orain jokatuko da finala handia. Eta aurkeztuko izkizuetea lau pelotariak, lau finalistak. Alde batetik gorri zaituko dienak. Beraiek dira, Beñat Agirre eta Jon Tapiador. Txalo! Eta urdine zaituko dienak, Legazpiko txapelketarrikoeko txapeldunak, beraiek dira, Koldo Arana eta Xabi Arana. Cuesta, no ha mirado. Han bajado los rojos ahora. Estaba detrás de él. Se supone que salió así, que allí no se ve nada. Allí no se ve nada. Sí, sí, se ve. En la calle. Ahí está.
Hasiko gea lehenik eta behin Prebenjamin mailan jokatu duten lau pelotariekin. Etorri daitezela mesedez, Unax Fernandez, Peru Barquero, Markel Moreno eta Luke Barroso. Zuentzako detaile txiki badaukagu. Antxo Biain eta Mariela Okamporen partetik. Jaso dute medaila bat, bakoitzak, gaurko finaletan parte hartzeagatik. Benjamin mailan aritu dien lau pelotaria. Etorri daitezela Markel Pelaez, Aquiles Morales, Egoi Mantxola eta Eneko González. Beraiek ere medaila bana jasoko dute. Xalo Berogat, Markel Pelaez, Aquiles Morales, Egoi Mantxola eta Eneko González eta Urola Garaiko txapeldunen finala izan dela. Eta lehenik eta behin azpi txapeldunak jasoko ditugu. Beraiek dira Koldo Arana eta Xabi Arana. Subcampeones del torneo de campeones de Urola Garaia. Koldo Arana eta Xabi Arana. Txalo eroa izango! Goratu, bigarren edizio honen txapeldunak. Urola Garaiko txapeldunak. Beraiek dira, Beñat Agirre eta Jon Tapiador. Beraientzako garaikurra eta merezitako txapela. Beñat Agirre eta Jon Tapiador. Txapelduna, hortxe duzue. Ahí tenéis a los protagonistas del festival de hoy.